Kaixo, Gaizka Fernandez naiz, eta Luka pertsonaia interpretatuko dut goazen Amairun. Jo, aukeratua izan nintzenean, ikusi nuen deia eta esan nuen, boa, hartuko dut, ez dut hartuko. Bueno, tonuari da jotzen. Ze daukazu baitza eta ezetza, eta da oso momentu intentsua. Eta, bueno, hartu nuen. Bai? Bai, kaixo, Gaizka? Bai, esan. Bai, begira, itziar naiz goazenekoa, badakizu kastinak eta egintzen dituen. Ni negoen, horrela, atakatua. Egia esan oso pozik irten nuen kastinetik, hori gutxitan gertatu zait. Ez, esateko azkenean ETBek erantzuna eman duela, eta bueno, kastina oso ondo egintzen nuela, eta azkenean aukeratua izan zehala. Ongi, etorri? Martínez! Ostras, eskerrik asko! Bai, ze, nola sentitzen zea? Hor momentuan, oso emozionata daukate, piel de gallina momentuan. Bai. Ai, ama. Bueno, ongi etorri goazen familira, Gaizka? Kolgatu nuenean deia, hasi nintzen saltoka negar batean, gero esan zidaten grabatu egin dutela deia, Baina, bueno, ikusteko zelan hartzen dugun notizi politak ere. Luka oso erronka polita da, oso pozik nago pertsonai honekin. Atentzioa gehien jotzen duena da, ikusmen murriztua daukala. Ez da guztiz itxua, baina bai, oso gutxi ikusten du. Berak duen gauza da, besteak ez du nahi penarekin berari begiratzea, nahi du integratzea taldean, besteak integratzen diren bezala. Ez tratu bereziekin, ez da penarekin begiratuz, nahi du beste mutil bat izan. Luka definitu beharko banu 3 hitzetan, izango zen burugogorra, maitakorra, eta, bueno, dauka, ez dakit nola esan sarkasmoa edo, bai, txistak botatzen ditu. Azkenean, berak txistekin superatzen, eramaten du bere segurtasun falta, eta txistak erabiltzen ditu, drama kentzeko, ez zaio gustatzen drama. Luka interpretatzea gehien gustatzen zaidana da, hori, oso umoretsua dela. Sartzen denean basakabira lehen aldiz, sartzen da oso... Bueno, ez da bera serioa, bera pertsonai ez da serioa, baina oso serio hartzen du bere karrera. Orduan datorrenera. Dator lanera, perfekzionatzera bere teknika, dago oso zentratuta, eta doanera. Baina, bueno, gertatzen zaizkio pila bat gauza, badabil burrukan bere buruarekin denboraldi guztian, ikusiko duzue. Benetan merezi du oso bihotzetik eginda dago mezu hau. Azkenean bada superazioa baina maitasunetik. Eta hori baino polita horik ez dut ezagutzen. Unkituta dana egiten hau esateak, baina bai oso mezu polita dauka. Nire lehen filmaketa eguna izan zen oso intentsua. Sekuentzi pila bat eukin nituen lehen egunetik eta sekuentzi nahiko intentsuak, nahiko bereziak. Izan zen txoke bat bezala, hasi da. Hasi da proiektu hau, nire lehen proiektua gainera, lehen proiektu profesionala horrela handia dena. Eta, zentratu, disfrutatu, hori da garrantzitsuena, ezaztu disfrutatzeaz. Eta lankideekin oso ondo pasa, egia esan lankide oso politak ditut. Oso harro nire lankidetaz eta oso erraz lan egiten da beraiekin. Lankide guztiak, bai aktoreak, bai teknikariak, bai zuzendariak denak, ekipo oso polita dago. Hori da lana guri errazten digun faktore garrantzitsuena. Identifikatzen naizena nire pertsonaiarekin da musika. Biok partekatzen dugu musika pasio hori, nire musikaria naiz, abeslaria eta kantautorea, eta txikitatik gustatu zaite musika, beti konektatu du musikarekin. Ni eta Luka gara erabat desberdinak laguntza eskatu behar dugunean. Nik laguntza eskatu behar badut, eskatu egiten dut, lasaitasun guztiz, eta ez daukat arazorik arazoren batean laguntza behar badut eskatzeko. Eta Lukarentzako hori da erabat zinezkoa, hori ezin da gertatu. Hori gertatzen bada, da como... hori, bere trama azkenean da besteak bezala ikustea, eta ikusten badu laguntza eskaintzen diotela bere ikusmen murriztua gaitik, horra zerretu egiten da. Zerretu egiten da, ez laguntza eskaintzen duten pertsonekin, azerretzen da egoerarekin. Wow! Nire pertsonaiaren soinu da, bera da oso klasikoa,
Da hori, musika serioa, musika klasikoa, musika alai bat, baina klasikoa. Igual, Cascanueces. Cascanueces. Lukak bere motxilan eramaten ditu itxumakila, ezagutzen ez dituen lekuetan hobeto moldatzeko. Mugikorra berentzako oso garrantzitsua da. Mezuak eta deiak eta jasotzeko, eta gainera dauko telefono adaptatua, diktatu egiten dio tekstuak. Ikusiko duzu, serian, oso guai dago. Gitarra bat ez da kabitzen, eta piano bat ere ez. Beragaitik izango bazan sartuko zituen, orkesta osoa sartuko zuen. Zerbait jateko. Noski baietz, zerbait jateko. Txokolatezko bollo bat. Ni izango nintzateke nire pertsonaiaren laguna. Nahiko salagoa da, oso humoretsua da, eta musika partekatzen dugu. Nik uste dut, talde lana ez du ondo eramaten pertsonaiak, baina uste du konbentzituta nik lan egingo nuke berarekin, aterako nuen abestiren bat. Eta seguru asko ikasiko nuela beregandik musikari buruz. Hau izan da guztia, espero dut asko gustatzea eta espero dut Luka pertsonaia asko gustatzea denoi, niri gustatzen zaidan bezala. Muxu bat, agur!